Hemen gauz, Donostiko FNAC merkatalgune honetan gauz, izan be aurreko diseinuko bi diskuak, Adioldenen eta Wetbanena, baia kalien dauzelako, eta nahi etorri gara orkestera. Bakizue batetik Wetban izen zala lehiaketako talde honena, ala erabaki ban epaimaiak, eta Adiolden izen zan Debagoieneko talde honena. Eta pentsau du bi diskuak batera orkestea. Hementxe goz, diskua presentatzen eta amets bat egi bihurtzen. Debagoieneko talde honenen moduan egatu ginen, guretzako kriston sarixa, gaina gaur egun oso zaila dut diskoa grabatzea bai, eta guretzako kriston sarixa eta sorpresia bai. Danbaka 2004an sortu zen, berez Goiena Komunikazio Kooperatibak eta Elgetako Espaloia Kafe Antzokiak pentsauen. Bisek, komeni zala zeitxia musika taldiak bultzatzeko, eta baieran be musikan arluen apur bat, indartzeko eta bultzada bat emoteko. Orduen pentsau zen Danbaka sortzia, 2 urtiti behin itxenda lehiaketa, eta leloko diseinu izen zen esperimento bat, apur bat sepaseta zen, ozela urtete zen, eta berez Sharon Stoner, oinatiko taldiak irabazian premisua, gerora ikusi da talde oso potentia dela, da badaukala rekorrida ondixia. Uraren ertzean, lazen duzin dudan, azken oroimena, sexu gazi nera bea, izarren azia, niren Eta hirugarren edizioen, 2008an, pentsau ginen nahiko sendotuta zagoela Danbaka bera lehiaketa eta beste salto bat emotia. Eta pentsau ginen, Debagoienakin muga naturala dien Debabarrena eta Durangaldea be inkorporetia. Eta horko taldiei be aukera emotia. Azkenien musikaz gozatzea, musika zabaltzea, musika ezagutera emotia da helburua, da orden talde gehiago sartu genitzun. Eta baitxa sortu ginen beste sari bat. Hau da, oinarte beste talde irabazle horretanek disko bat grabeta ben, eta gu kaleratu itxen ginen, baina hirugarren edizioen esparru geografikoa zabalduta pentsau ginen batetik oinarte moduen lehiaketako talde honenai disko bat emotia, eta baitxa Debagoieneko talde honenai beste bat. Grabaketa izan zen, esperientzia oso politxa, oso kimika hona hontzan Iñaki da Txema teknikuak eta geure artean, ez? Eta naiz eta egunero mutrikutik arrasetan joan bihar, ez? Autopista berri hortatik, oso ondo juntzan, aiatzen ginean eta etxian bezala sentitzu ginean, oso tratu nauki ginen, eta ero musikalki eta teknikoki oso feeling nauki ginen, ez? Iz gutxikin zeitzuan elkar ulertzen ginean, da horrek denbori aurrezte izu, da hori estudio baten beti da garrantzitsua, ez? Estudio baten jun bihartzea gauzak oso argi, eta asko lagundu zoan, kimika hona hontzan, eta orduan zeitzuan grau ginen, da ondo juntzan.
gisa nire ustez rocka da, baina baka pop rock gutzu handi bat, baina bueno, gero soula sartzen dugu, funkisa sartzen dugu, stonerra, hard rocka, gero kanta be bak nire ustez progresibo sinfonikotasuna, baina bai progresibo punto bat, ez? Estruktura aldetik, ez dira estruktura tipikoa, betiko estrukturak, ez? Niri gustatzen zen jolazti horrekin. Da gero letra aldetik danetatik dago, ez? Amodei guai buruz hitz egiten da letra askotan, gero be gizartei buruz hitz egiten da bakardiai buruz. Eraginik handixena da beste talde batzu bertsioak etxeaguan eta batez ere talde horrek oso desberdina dianean, ez? Zeure disiplinan, ez? Ikastezula estilo batetik bestea salto bat etxia posible dela, ez? Eta ez dagoela zertan estilo bat inezkeo ezin dela beste bat ukitu, ez? Hori kontura guinean, gaur ustez ez da txorra bat, baina gu ez dugu sinisten hortan, ez gu nahixo dugu kantatan sinisteu, doinutan sinisteu eta gustatzen basagu, gustatu etxezagu, da listo, ez? Orduan gero, geure kantu propixoak etxakuan igarri etxen da, ez? Konturatzea, igual riff bat atatzezu, eta gero dakazu beste bat. Ez da ikusirik bat abestiekin, baina konturatzea, arrelo txiki batean da, eraman dezakezula hori, ez? Arrelo hori bestea, da orduan soinua, kantiena, orduan deribatzen dihua. Esperientzia oso politxe izan da. Nik estuixo batzutan bez hartuta nago, baina horteko estuixo pixkat haundi edo. Batez ez naman hartuta da neko esperientzia hona. Gainera teknikoak eta asko lagundu izan dabe. Eta benetan eskertzeko lana, ez? Seguri beti guzti bezakako esperimentatzia. Atzenian hori da gure motorra, ez? Esaku gustatzen jun lokalera da beti gauza berdinekin, ez? Gustatzen jatu beti evoluzionatzia, beti esperimentatzia gauza berdinekin. Bentsat ez izan da izan nahi monotonoa, ez? Osorro beltza jantzi dut gaur Amaraunean nago galtuta Isoluzio zikina daukat odolian Diabloak eta santuak Gaixo baten azkenen goitzen Nireak egin Historian dagoen kontuzen Oiuekin nahi bat Guri beti guztien esakaku 80 garreneko musikia. Gehixen bat Euskal Herriko taldiak, Kantzermun eta horreko grupo moduan ez dienak izan oso ezagunak, baina influentzia asko dukidabe musika independiente horretan, ez? Multzo horretan. Eta gero, kanpoko
taldiak, Sonic Youth, Smashing Pumpkins, talde horredanak, horrek kiston influentzia okida guregan. Zira batetik Xot grabazio estudioko arduradun Iñaki Bengoa epaimaian beba dau, berak musika taldietan gaur egun gozen ibiltzeaz gain musika ikuspegi oso ona dauko, oso zabala, orduen asko aportetan dau jurauen, eta berez debagoienan dauen oinarte egondan estudio profesional bakarra izen da, oso gustora itzen dolana berakin, taldiak bebai, orduen hori hasirati dau. Eta lehoko urtien, Sharon Stonerrek diskoa irabazi banien, ondion ezauen aurreikusitxak geuk danbakak diskoa kaleratzia, baina bigarren edizionetik aurrera pentseu ginen, ez dela nahikoa diskoa grabatzeakin. Gu gurau disko hori kalien egotia dori ziurtatzia. Orduen Gaztelupeko gotxakekin elkarlan baten ginen, eta egisa esan eurekin be oso ondo, taldiak be bai, eta elkarlan horrek be jarraitzuko dau, bai Xotekin da bai Gaztelupekin urroko edizionetan be bai. Disko neko baliatua. Dago danetik, dago intentsitate handiko abestixak, lasaixak, punrockak, dago denetarik. Nire ustez da bihotz ezindako disko bat, 12 kanta desberdinekin, da 11 publiko edo pertsona desberdinetan egindako bat.